Ikusten duzuenez, hemen milaka eta milaka liburu ditugu. Igandera arte egongo da merkatu hau zabalik eta prezio merkez erosi ahal izango dira. Irakurkeztaz disfrutatu ahal izateko. Aurten taldeka elkarteari emango diogu, hemendik ateratako dirua. Eta hauek Indiako aurrei emango diete, hain zuzen ere aurrentzako elkartasun baten proiekturako erabiliko dute. Hain zuzen ere, 6 eta 15 urteko aurrentzako. Beraz, zer esan, etorri zaitezte Romo Kulturetxera eta erosi liburu bat beti lagun bat izaten data. Beharrezkotzat jotzen dugu ikasleak aurrak, neskak eta mutilak biltzea, toki berezi batean argiarekin, ikasleak etxeko lanak egin ahal izateko. Oso importantea da ikasleak biltzea, ze horien gurasoak gehien bat dira analfabetoak, beraz ezin diete bere umei lagundu. Aukera honi esker, horiek izango dute espezialista baten laguntza egunero. Beste aldetik oso importantea da, ze ikasle guzti horiek dira dalit kastakoak, ez dituzte behar den dirutza ondo jateko, orduan emango diogu merienda bebai, izango dute hilabetero osasun azterketa bat, horrez gain izango dute sozializatzeko aukera handi bat.